Ni Unai Alcibar naiz, eta Getxoko aktivista ekologista bat naiz, eta saiatzen naiz Getxoko hondartzak eta kostaldea garbi egotea. Ni hemengoa naiz eta txikitatik etorri naiz hemen. Kariño asko daukat leku honetari eta gustatzen zait garbi egotea, eta horregatik. Nire ustez hobetu ahal da, baina nahiko errespetatzen da garbitasuna hondartzetan, baina ere hemen Getxon daude hondartza batzuk gehiago errespetatzen direla beste batzuk baino. Adibidez, Ereaga jende gehiago etortzen dela, zikinago dago. Gehienek gehienek botatzen dute zaborra paperontzira, baina eskatuko nuke paperontziak oso beteta daudenean ez egitzea botatzen zaborra. Zeren eta amontonatzen da eta biltzerakoan egun batzuk tardatzen dute eta hobeto da etxera eramatea eta etxeran bota. Hemen pila animali bat bizitzen ari dira. Adibidez, hemen Azkorrin apo azterkaria bizitzen da, autoktona da hemendik eta bakarrik aurkitzen da hemen Euskadin. Eta zaborra bere ekosistema aldatzen du eta bere bizitokia aldatzen du eta bere bizimodua aldatzen du.